Kaixo guztioi eta ongi etorriak berriro kanal honetara. Gaur Simone de Beauvoirren puntu berri bat jorratuko dut. Konkretuki, emakumea izatea zer da, beste era batera esan da, emakume kategoriaren problematizazioa. Abia puntua honakoa da. 1959an Simone de Beauvoirrek idatzi zuen obra, konkretuki bigarren sexua. Zergatik idatzi zuen? Bere burua ulertzeko eta emakumeek haien burua definitzeko gaitasuna berreskura zezaten. Simone de Beauvoirrek oraindik ez zuen bere burua feministatzat. Beauvoirren ustez, existentzialista zen heinean, gizakiaren funtsa askatasuna da. Hau da, ez dago esentziarik, ez da aurretik ezarritako paturik ere ez. Gizaki guztiak proiektu ireki bat gara, emakumeak barne, eta horrek ondoko esaldi ospetsua esatera eramaten du Simone de Beauvoir. Emakume ez da jaiotzen, egiten da. Zein da arazoa? 20. mendean oraindik, emakumeek izan behar dutena gizonek erabakitzen dutela. Hau da, emakumeei jaiotzetik emakume kategoria ezartzen zaie, eta harekin loturiko patu bat ere, ezkontzea eta maizatea. Horregatik, emakumeek naiz eta eskubide politikoak izan, gizonen mendean jarraitzen dute. Baina nola sortzen da emakume kategoria gure gizartean? Marko teoriko baten bidez. Konkretuki, alde batetik, nagusia eta esklaboaren arteko dialektikaren arabera. Nagusia eta esklaboaren arteko dialektika, Hegelek garatu zuen dialektika bat da, espirituaren garapenari buruz hitz egiteko. Konkretuki, Georg Wilhelm Friedrich Hegelek espirituaren fenomenologia 1807an idatziriko lanean garatu zuen teoria hau. Eta bi kontzientzien arteko errekonozimenduaren aldeko borroka prozesu bat deskribatzen du. Nagusiaren eta esklaboaren dialektikaren azalpena 5 fasetatik pasatzen da. Lehenengo fasean, errekonozimenduaren aldeko borroka ematen da. Bi kontzientzia aurrez aurre daude, bakoitzak nagusi gisa onartua izan nahi duelako. Bigarren fasean, menderakuntza eta menpekotasuna ematen dira. Kontzientzietako bat, heriotzaren beldur menpean hartu eta esklabo bihurtzen da. Bestea, nagusitzen dena, nagusi bihurtzen delarik. Hirugarren fasean, mendekotasun paradoxikoa garatzen da. Nagusi edo ugazaba, esklaboaren mende dago bere beharrak asetzeko, eta esklaboak aldiz, lanaren bidez, mundua eraldatzen du eta bere kontzientzia propioa garatzen du. Laugarren fasean, nagusigoa gainditu egiten da. Denborarekin, esklaboak independentzia irabazten du, lan egiten duelako eta ikas egiten duelako. Eta ugazaba berriz, gelditu egiten da esklaboaren lanaren menpe. Eta azkenik, 5. fasean, sintesia eta gainditzea ematen dira. Batzuetan ugazabaren eta esklaboaren arteko harremana, kontzientzia askeago baten forma berri batean gainditzen da. Kontzeptu honek eragin handia izan zuen marxismotik existentzialismora ikusi dugunez. Eta Simone de Beauvoirrek esaten duena da, nagusi eta esklaboren arteko dialektika hau, gizon eta emakumeei aplikatzen zaiela, gizona nagusia delarik eta emakumea berriz esklaboa. Beste aldetik, marko teorikoaren parte da ere bai, androzentrismoa. Androzentrismo hitza grekotik dator, andro gizona esan nahi duelarik eta beraz gizona zentro bezala hartzen duen mugimenduari egiten dio referentzia. Gizona funtsezkotzat, egia iturritzat, ezagutzatzat eta arrazoinmentzat hartzen da, balio gorenen ikurra den subjektu oso absoluto eta esentziala bihurtuz. Zein da ondorioa? Emakumea bestea bihurtzen dela, objektu osagarri, erlatibo eta inesentziala. Gizona neutroa eta positiboa izango da, eta emakumea berriz negatiboa, hau da, gizona ez dena. Baina marko teoriko hau nola gauzatu egiten da praktikan? Kulturak moldatu egiten ditu emakumeak txikitatik, gizon batzuek diseinatutako emakume eredu baten kopia perfektua izateko.
Hainbat adibide lantzen ditu Simone de Beauvoirrek hau erakusteko. Desberdintasunak eta diskriminazioak kulturalki eta politikoki nola eraikitzen diren erakusteko. Adibidez, neskatoa haurtzarotik gizon bati men egiteko eta errealizatzeko modu bakarra emazte eta ama izatea dela pentsatzeko hezi egiten da. Bere patua aldez aurretik inposatzen zaio. Hau ikus daiteke tradizionalki neska eta mutilei ematen zitzaizkien jostailuen arteko aldean, erropen arteko aldean, eskatzen zitzaizkien jokaeren aldean. Hori gutxi ez, bere burua ahaztera, errepikapenera eta pasibotasunera kondenatzen du ezkontzak, senarraren zerbitzari gisa etxeko zereginak egitera behartuz. Hemen, eten bat egingo dut komentatzeko Jean-Paul Sartrek Simone de Beauvoirri berarekin ezkontzea eskatu ziola, baina Simone de Beauvoirrek uko egin zion ezkontzeari morroitza bat bezala ikusten zuelako. Botere harremanek eta lanaren banaketak, zaintza lanak emakumeei osotasunean erortzen zaizkie tradizionalki, paradoxa bat dakarte. Emakumeari espazio publikorako sarbide ukatzen zaio, baina aldi berean gizakiak eztearen ardura guztiz funtsesko eta garrantzitsua ematen zaio. Eta Simone de Beauvoirrek amatasunaren kritika bat ere egingo du. Bigarren sexuan, Simone de Beauvoirrek esango du emakumeari norbanakotasun eta autonomia eremu guztietan murrizten zaiola. Eta zentzu horretan, amatasuna morrontza bezala ulertzen du, ezkontza bezala. Amatasun beharra eta ama maitasuna kritikatu egiten ditu baita ere. Emakumea esparru pribatuan mantentzeko asmatutako eraikuntza sozial gisa definitzen dituelarik. Horregatik, emakumeak esparru pribatutik atera eta esparru publikora pasatu ahal izateko, zerbitzu publikoen, abortuaren eta kontrasepzioaren aldeko alegatua egiten du. Emakumeak amatasuna askatasunez bere gain hartu ahal izateko. Gaur egun ezagutuko duzue mugimendu bat existitzen dena, NOMO deitzen dela, No Mother, hau da, hasiera batetatik ama ez izatea erabakitzen duten neskena. Bukatzeko, zein da Simone de Beauvoirrek emakumeen gutxiagotasunari, gizartean emakumeak daukan esklabo paperari ematen dion konponbidea. Lehenbizi, esan beharra dago Simone de Beauvoirren helburua sexuen arteko berdintasuna aldarrikatzea dela eta gizon eta emakumeen artean existitzen den harreman hierarkikoa desegitea. Helburua da emakumeak ere norbanako autonomo eta burujabeak izatea. Eta horretarako premiazkoa ikusten du askapen prozesu kolektibo bat egitea. Hau da, banan-banan ez dugu ezer lortuko. Bide horretan, emakumearen askapen sexual eta sentimentalaz gain, askapen ekonomikoaren alde ere egiten du. Emakumeak eremu orotan autonomia garatzeko gaitasun formal eta materiala izan dezan. Orain, mugimendu bat dago, Tradwife deitzen dena, traditional housewife, eta antza denez emakumezko neskatila gazte askok helburu bezala daukate ezkontzea eta gizonak haiek mantentzea haiek etxeko andre diren bitartean. Honek, Simone de Beauvoirrek eta hainbat feministek egin duten borrokari atzera pausu itzelak ematea suposatuko luke. Mesedez, emakume guztioi, klase honetako emakume guztioi, entzuten didazuen emakume guztioi, esan nahi dizuet, ez erori, Tradwife eta horrelako mugimendu atzerakoietan. Izan zaitezte ekonomikoki aske, funtseskoa baita beste askatasun guztiak lortzeko. Besterik gabe, eskerrik asko honaino heldu eta azalpen hau entzuteagatik, espero azalpena ulertu izana eta beti bezala beste bat arte agurtzen zaituztet. Agur!